guztioi. Zagir etorri zareten gure mahai inguru honetako aztergaia interesgarria iruditzen zaizuelako, ala etorri zareten kanpoan egiten duen bero saparretatik iesean sotro honetako freskurara edo nola ere mila esker onaino etorri zareten guztioi. Zagiten ezagutzen duzuen Ricardo Feliu, soziologoa, Nafarra da, ibilda da, eta oso doktoretza tesi interesgarria egin du, gurean oihartzun zabala eduki duena. Eta horretan kontatzen du, orain arte Nafarroan botere guztia, politikoa, enpresariala, finantziarioa, unibertsitarioa, 90 bat lagunen artean banatu dutela. Eta 90 lagun horiek badute jatorri sozial antzekoa, eta gero haien artean badituzte lotura, laguntasun loturak eta familia loturak, ez da? Oso burbuia endogamikoa izan da orain arte. Eta gaurko mahai inguruaren aurkezpena prestatzen ari nintzelarik, tesi horrekin oroitu nintzen, izan ere ordu zitzaidan, akaso oligarkia horren aurka aritu direnen artean horrelako harreman sare endogamikoa dagoela. Eta zergatik diodan hori, Iban Jimenezek, Korralito Foralaren egileak, eta Osaka Senarrek, eta hemen ez da ezer gertatu liburuaren egileak, elkarrekin ikasi zutelako eta lagunak direlako, baina ez bakarrik hori. Iban Jimenez nirekin bizi izan zen, eta gata guztiz ere lagunak gara. Eta Osaka Senarrek, alboku ulegoan egiten du lan, eta lagunak gara. Eta ere gehiago, Ricardo Feliu soziologo hori, Iban eta bio laguna da, urte mordoa, guztierratia izan diko, errati libre batean, elkarrekin gaitu ginetan. Nik ere ezagutzen dut. Eta zure ezagutzen dut. Beraz, nahiko harreman endogamikoak izan daitezke. Naela, aurkezpen endogamiko horren ondotik, biondatu biografiko gehiago aipatu nahiko nituzkeola labur, Iban Jimenez, kazetaria da, esperientzian dago, Diario Noticias egunkarian, horretaz gain sindikalista ere bada, eta sindikatuko kidea da, eta horre egiten du lan, beste komunikazio alorrean, apatxekin duan, besterik ditu nahi duzu, aurkezpenean, orain duzu aukera. Ez zerbait endogamikoa aipatzeko ez, oso da. Eta bestalde gurekin daukago alaber, Jose Arana Senar, kazetaria, bera ere, herria egunkarikoa, politika eta ekonomia sailetakoa, eta osartuko naiz gaineratzea referentziazko sinadura bihurtu dela biotan, beste gaitasun harrigarria, miresgarria duelako, gai ekonomiko katramilatsuak jorratzeko gaitasun didaktiko miresgarria batekin. Eskerrik asko. Arratsaldeon, Joserra, eta besterik ditu nahi baduzu, zure horrein duzu. Eskerrik asko Joseretik. Badizu eta pentsatzeko. Bueno, tira, ni Juan Pablo Kastan naiz, Euskal Herria Irratiko kazetaria, eta hona etorri gara hirurok biribilketa alaia mahai ingurua egiteko honako helburu honekin. Nafarroan noragoa Korralito Forala eraisten eta hemen denetarik gertatu da. Nago hitzaldiaren helburu luze horrek ederki islatzen duela edo laburbiltzen duela zer egin nahi dugun gaurko mahai inguru honetan. El Korralito Foral eta kan eta hemen ez da ezer gertatu liburu horietatik abiaturik aztertu nahi dugu hemendik aurrera zer gerta daitekeen Nafarroan, aldaketa instituzionala, aldaketa sozial eta politiko sakon bihur dadin, zer egin daitekeen, zein oztopo sortuko diren, nola ekidin daitezkeen oztopo horiek guztiak. Beraz, Ibanen El Korralito Foralarekin hasiko gara, hemen badauzula beste ale bat. Ene uste makalean, liburu hau, liburu definitiboa da, erregimen foralaren inguruko liburu definitiboa. Nola baitere Sánchez Ostizen el eskarmiento dena, Nafarroko memoria historikoari dagokionez, dena biltzen duen liburua ez da, eleberria da, baina datu piloak biltzen ditu, dauziak biltzen ditu, eta noraiteko gogoeta orokor bat eta ohartzaile bat egiten du, horren antzeko zerbait da, El Korralito Foral, naiz eta ez den eleberri bat, baizik eta kazetaritza artikulu luzea, Ibanek berak askotan esan duen bezala. Oso argi dago kazetari batek idatzia dela, oso ongi funtzionatzen du nolabait ere, ez da anekdotario, dokumentario bezala esan,
Ibanek askotan azaldu du, egin duena izan dela korralito foraleko makinaria horretako pieza guztiak desmontatu, jakiteko bakoitza nola funtzionatzen duen eta elkarrekin nola funtzionatzen duten, ezta? Bada, pieza horretako bakoitzaren deskripzioa, uste apalean bikaina da, umore putu batekin gainera egindakoa, eta oso ongi funtzionatzen du piezaka, liburuak. Baina horretaz gain, beste bertute bat, eta da horri guztiari ematen diola zeharkako zera batekin, begirado hartzaile batekin, tesi bat ematen dizula nola funtzionatu izaten zer gertatu den Nafarroan azken egun urteotan, eta hori inork ez du egin orain arte, eta nago mundu ikainean egin duela Ibanek. Orain arteko hegemonia regionalista hori, nolabait esateko Iban azaltzen horian, oso modu grafikoa, oso metafora argigarria erabiltzen duzu, eta esaten duzu, arrain ontzian, arrainak ez duela ura ikusten, ez dela jabetzen zanolako ura dagoen. Eta Nafarroi atzeko zerbait gertatzen zaigu gure inguruarekin. Erran baita ez garela jabetzen gure gizartea kohesionatzeko erabili diren hainbat elementu ustez neutro zeinean manipulatu dituzten, zeinean dauden manipulatuta, ez dugu ikusi ere egiten. Hiru adibide ematen zenituen, sariarraldiak, osasuna eta Sanferminak. Aitzatako datorren astelena, astelenen 6 dela, eta nor deurtikoen txupinazoa, beste bere eta penaren mikrondero botako dutela, iruditzen zait, adibiderik egokiena oso lasarkinetarako Sanferminak izan ditezke, bai. Arratsaldeon, gauza asko esan dituzu, Juan Cruzek, eta horietako bat da liburua definitibo momentera regimenari dagokionez, baina baita ere nire bizitzarako ere iaia definitibo izan da. Ez dakit liburu honekin bukatuko dugu edo suntsituko dugu korralitoa, baina iaia baita suntsitu nire bizitza. Izan izugarrizko ahalegina egin dut nire denbora librean, baina oso pozik geratu naiz eta orain ikusita galdetzen dio nire buruari nola demontre egin dudan hori, ez? Kontua da, kazetaria naiz eta akatxe askoren artean, nahiko azkarra gara egun batetik bestera idazteko, eta baita ere, ez dakit ausarta den hitza edo ez den, baina baita ere, igual, gehiagik pentsatu gabe, jauz egiten dugu biztenara eta kitu. Baita ere, azken finean, eta kazetari moduari itzei modut, dokumentazio pilo bat dago liburuan, eta hori egia da, baina hori ez dakit zerbait berez izan behar, baizik eta egin duzu normala, kazetaritza profesional batean, ez? Azken finean, kazetariak gara, gaur egungo historialariok, ez? Eta horrean, behar bera daukagula. Gero ikurrak, ez, Sanferminak, eta nola erabili dituzten Nafarroako ikurrak kohesio bat lortze aldera, ez? Berez oso ezberdinaren gizarte bat nola kudeatu, nola bateratu eta dauden gatazkak eskutatzeko edo bazterrean uzteko, ez? Adibidez, eta astelenean txupinazo botako dute laberetako oinordekoak eta horretan ere ibili gara hori lortzeko. Sanferminak, gaur egun, edo behintzat orain arte, zuriz jantzea izan zen gauza apolitiko bat, oso naturala, pentsatu gabe egiten genuen denok, eta ez zegoen Iruñean ezer apolitikoa horik zuriz jantzeako baino, ez? Osea, hori, baina nondik dator hori, ez? Eta hori da, nik eta nire, edo nik baino lehenago beste batzuk egin zuten alegin bera da, arropa zuri hori asmatu zuten Labreta Peñakidek Errepublika garaian, errepublikarrak ziren, ezkertiarrak eta baten batzuk abertzalea ere bai, eta, ohitura hori zabaldu da era bat. Gaur egun, bai Baionan, bai Nafarroa osoan, baina baita ere Teruelen, Huescan, Sorian, iaia jende guztia arropa zuri erabiltzen du festa egoteko eta izugarria da, eta hori dena ateratzen Jarrota kaleko peña batetik. Eta 21 lagun ziren, besterik ez, asmakizun hori hortik atera zen, baina zer gertatu zaie haiei
gerra zibila zein laster. Errepublikarrak izanik, horietako batzuk, nik dokumentatu dauzkat 3 behintzat fusilatu izan ziren, errepublikarrak izateagatik, ez labeleta bazkideak izateagatik, ez? Eta horietako beste batzuk gartzelaratu zituzten eta ezerrika ere joan ziren beste batzuk. Ez dakit, 80 bat urte geroago, gutxi batzuk dakigu hori, Iruñean, baina eski limite kanpo, inork ez daki hori. Eta jendea etortzen da urtero santzen minetara, zuriz jantzen da, eta ez dakite zeratik. Orduan, hori erabili dugu ere, horregatik esaten du liburuan, liburu hau agian ez da denon gustuko izanik. Eta igual urte gustukoa ere ez, deserosoa egiten da liburu hau irakurtzea, eta baita ere deserosoa egin zen niretzat idaztea. Neuzkan hain bat, ez dakit, konbikzioak edo barruko sentipenak kolokan, jarri zirelako, liburua idazterakoa. Txupinazoa, eta ez dakit gustatuko zaidan azalpen hori gehiegi edo, baina txupinazoa asmatu zuen beste bate, Juanito Etxeparia Aramendia, baita ere errepublikanoa, Alcalá Zamoraren alderdikidea edo. Modu espontaneo batean, lehendabiziko zuzilioa Iruñean enkoete, eta lehendabiziko urtean errepublikan, baina gero, gerra zibila ziren laster, fusilatu egin zuten, baita ere, erreketeak edo, eta gainera, bere gorpua ez dute inun arkitu, orainik, ez? Arelarriago, gerra zibil ostean, zinegotzi falangistek hartu zuten txupinazo botatzeko ohitura, Juanito Etxepari gaixo hori aipatu gabe, eta orain dela gutxi arte, pasaren hilabete arte, ulertzeko, Iruñeko udalaren webgunean agertzen zen, zinegotzi falangisti horiek, Perez Salazar eta Lokintxu Mendain asko ezagunak, Nafarroan eta Iruñean, asmatu zutela txupinazo botatzeko ohitura. Gaur arte. Horrekoan eren egun behiratu. Ez den astean, asteazkenean behiratu. Joan den astean ez dakiz egunetan behiratu nuen nik, eta nik ematen dudan elbide horretan ez da agertzen. Obretan dago webgune hori. Orduan, obrak bukatu egin dira. Literatu dut zuta, larun batean, honi buruz, eta bazeko. Ostira gauan bazeko, hori esaten dut, iragan ostiraleko, bentsako dut nahi zata zirentzarek. Behintzat, Laperra hoteleko webgunean ja ez dute jartzen Hemingway bertan logitu zuen zanfermietan. Hori bezurra da, eta hori baita, behintzat pentsamendu hegemoniko hori apurtu dugula. Zure liburuaren ekarpenetako bat, hori da, ekarpen bakarreko dira. Hemen zen dugu kontu simbolikoa garrantzitsua. Baude elementu batzuk, kohesionatze dutena Nafarroako gizartea eta zikiratu dituzte, bere liburuan interesgarri ematen ditut, zikiratu dituzte elementu horiek eta kendu dizkiete abertzaleak, gorriak, anarkistak eta horrelako guztiak. Eta bero, irentzi ditugu egiazkoa balioa ez da. Hori kontatu dut, bi zinegotzi horiek zirela txupinazo asmatu zutean, kontatu izan dut Euskal Herria Irratian eta Euskal Irratian sinetsita zela ez ikusita Iruñeko udalareko egunean, baizik eta frankozaleak izateko bat ere susmorik ez duten zenbait idazlearen edo egileren liburuetan ikusita. Izena seguruzko eta ala zetorren, eta bueno, egin. Badago balor simbolikoa, baina badaude beste gauza batzuk ez dira, ere simbolikoa, ez da, dirua, boterea. Nondik dator, Nafarroako oligarkiaren dirua eta boterea. Egin handi batean, frankismoaren astapenetan egindako krimen odoltsuetatik. Ibanek hori azaltzen du, beste batzuek egin dute lehenago, baina Ibanek usarik eta usartari du. Eta izen abizenekin azaldu, hainbat familiaren, boterearen eta diruaren sorburua non dagoen, odolean dagoena. Arrainzatarrak direla, oatletarrak direla, katalandarrak direla. Hemen sartu horretik, ez da behar ibili gara, zein adibide izan zitekeen paradigmatikoa guartetarrena ala katalandarrena. Gainzaren zara, labur azaltzeko bio. Ez gara dozkarri, egin desanik, proposatu dut bat. kontua da, eta, bueno, igual,
garrantzi gutxiago dauka zein den paradigmatikoena edo. Kontua da, beti saldu digutela self-made man ala Navarra zirela, bai uartetarrak, bai arrazatarrak, bai tabernatarrak, eta gezur borobila da honi. Gerra zibilian egindako krimenei esker eta ebazpenei esker lortu zuten bere enpresak montatzea eta nolabaiteko etekinak lortzea. Uartetarren adibideak oso ona da eta baita ere beste gauza baterako. Nola egokitu dira haiek eta nola egokitu dituzte bere negozioak konjuntura politiko guztietan. Uarte, Felix Uarte enpresaria Errepublika garaian, Iruñeko alkate errepublikaren familikoa zen eta Mariana Anso, gero Madrilgo ministroa izan zen baita ere, Nuevos Ministerios Madrilen egin zuen bere enpresa, horri esker. Gero Gerra Zibilean, beste lerroa pasa zen, eta Madrilen Colbamuro, Los Caídos, monumento erraldoi ospetsu hori egin zuen baita ere. Eta, hil egin zen 1971 urtean, baina, frankismo ondoren segituko balu, segurazki, gaur, bizitza osokako demokratak izanen lirateke haiek eta bere semeak, ez? Eta hori baita ere Gipuzkoatik ikusita, eta ni nafarra izanen gainera, beti pentsatu dugu Iruñeko eskuina, Nafarrako erregionalistak edo nahiko folklorikoak izan dira, Sanzek jotzen zuten gitarra, rancherak abesten zituzten Argentinako bisitaldi batean, eta, dira, nahiko folklorikoak ziren. Eta subestimatu egin dugu konjuntura guztietarako egokitzeko kasun hori. Eta hori izan da gure errua, denon errua, eta ordaindu egin dugu orain arte, eta ez dakit ordainduko dugun hemendik aurrera ere. Egokitzapenerako gaitasun hori izugarri izan da, eta demostratu ditute. Horritxeko gure atortzen ari zitzaidan, kontu folkloriko honetan, UPN-ren alderdiaren egunean, abenduaren 3an, Xabierko San Frantziskoren egunean, oparia banatu dituztela, ekitaldia, kubritzera, jarraitzera, doazen kazetarien artean, eta nire gokitu zitzaidan behin Elizondo aldean egitea, eta oparitu ziguten halako CD bat, eta horretan, bazetorren Navarra Siempre Palante jota abesbatza batek abestu. Zergatik datorkidan hori gogora, Navarra Siempre Palante, bai, ze barregarria, ez da, eta ze gauza folklorikoa, Nafarroa beti aurretik, ez bakarrik aurrera, zenbait gauza garrantzitsutan, konparaziora azken hilabeteotan, estatuan, Madrid aldean, askotan aipatu dute koalizio handia, hemen ere izan zen duten, Patxi Lopezen garaietan, halako koalizio handi bat ez da, eta PSE elkartu zituena, eta Nafarroan aitzindari izan ziren horretan, eta Nafarroan regionalista horrek, edo korraldito kortatxo horrek biak eduki ditu, hankaban biartxoa bat handiagoa, eta beste makulu bat ere eduki dute hasieratik, eta urri ere erreparatzen dituzu zure liburuan, azterketa interesgarri egiten dituzu, egiten bai horrek kontura. Bai, hor Nafarroan badaude bi interes, Nafarroan eta Estatuen arteko badaude bi interes, eta bi interes hori beti gustatu egin dira oso maintzuki, ez? Nafarroko egitean, ez? Guk behar dugu dirua, fiskaltasun, eroso bat guretzat, eta gure privilegiak mantentzeko legedi bat, eta horren truke, Madrilen zer behar dute, eta zer behar zuten, eta zer beharko dute, hemendik aurrera ere. Nafarroako botere guztiak Madrilen alde egotea. Nafarroa hor baldin badago, Madrilen botapean edo, hemen Euskal Herrian, ez da gertatuko Katalunian gertatzen ari dena. Nafarrori gabe nola goaz, askoz zailagoa izango da zerbait egitea. Orduan, gauzak okertzen badira, Iruñetik dei bat, eta Madrid, zuk behar duzuna da, gu zuekin egotea. Horren truke behar dugu, ez dakiz zer. Eta liburuan kontatzen du gauza bat,
Miguel Sant eta Rodrigo Ratoren arteko negoziaketa bat, orain dela 15 urte edo, badakizue zergak hidrokarburoak eta horiek ez zegoen sartuta Nafarroako konbenioan eta ere ez, Euskadiko konbenioetan ere ez. Eta, claro, negoziatu ondoren eta argudio teknikorik gabe geratu ondoren Nafarroako ordezkariek Ratok esan ziren, Miguelito, ez duzue zer egiterik. Eta Miguel, bueno, Rodrigo, ja, egitan esango ditu. Zer demontre ari gara egiten hemen. Nafarroa beti zuekin eta Euskaldunen aurka edo etaren lehendabiziko lerroaren borrokan edo, etaren aurkako lehendabiziko lerroan edo, eta Rajoy barkatu, eta Ratok erantzun. Bueno, irabazi nauzu, Miguel, orduan hemen daukazu behar duzun zerga berriak, ez? Jendea galdetzen dit, nola dakizu hori Miguel Santzen bizitzari buruzko gauza asko dakizkituzuk ira. Digo, ja, eske, irakurri dut bere biografia, berak idatzitakoa. Orain dela, 8 urte idatzitakoa da, eta igual gau ez luke hori idatziko. Horrek ere, ematen digun neurrian zenuako impunitatearekin jokatu dute orain arte. Guk dakizkigun gauza guztiak dira haiek kontatu dituztelako, azken finean, ez? Bai, dugu gogoan dut Juan Cruz haiek behin kontatu zidala elkarrezketa baten ondotik kontatzen aldela. Gaur egun da. Miguel Santzi, Madrilen, cuestión de estado jauna esaten ziotela, edo zer gauza negoziatzeko tenorea. Esto es cuestión de estado! Beti aurdeatzen zuelako gauza. Bueno, horrela segituko dugu beste liburu baten eskutik, Jose Rasenarren kan eta hemen ez da gertatu liburu horren eskutik. Kontu da, foralaren oinarrietako bat, Nafarroako kutxa zela, tresna garrantzitsu bat, eta tresna hori desagertu dela, zehatzago esan da, desagerrarazi dutela. Baita gauza bera, ere kasa desagertzea edo desagerraraztea. Desagertze horren korrika bikaina osatu du, Jose Rasenarrek, ene uste makalean. Batetik, eskandaluen dieten eskandalua seheki azkartzen duelako, eta datu mordua ematen duelako, edo ezaguna ziren zenbait pasadizora ikusgarri, konparazioa Parisko zerua zeharkatu zuten 22 helikoptero horien pasadizora, Nafarroko enpresariz bete, eta halako luxua eta saukeria eta hori guztia montatzen du seheki. Baina horretaz gain, arestian aipatzen duen gai ekonomikoak azaltzeko gaitasun miresgarri horrekin, gaitasun didaktiko miresgarri horrekin oso nire azaltzen duelako noiz nola eta zergatik desagertu den kutxa eta zene hidriko zorrein arte hori beste inoak ez du egin horren hori. Nola nahi ere, pasaizu, nintzen pasaizu, jende asko dago, pasaizu beti dira eskerratzekoa galako solasan dietan. Eta badago pasadizoa Nafarroko kutxaren inguruan guziz adierazgarria begitantzen zaidan eta da, nola joan ziren estatu batuetara, Amerikako estatu batuetara, zer eta Washingtonen, non eta eremurik arestienean, zer eta ordezkaritza erraldoi bat zabaltzera, lekua erosi zuten, eta alokatu zuten, prestatu zuten, eta hori egin eta gero ezin izan zuten sekula zabaldu zituztela gobernua, nola eta zenura. Enpresa munduan dago kontzeptu bat, internazionalizazioa, nazioarteratzea, ez? Eta orduan nazioarteratzea entzun eta enpresa munduan eta jartzen dira, hori da egin behar duguna, ez? Eta Nafarroko kutxak bi helburu izan zituen ekialdera, Hungaria erakuntzen eta banku txiki bat erosi zuen eskualde batean banka elektroniko egiten zuena helburuarekin Hungaria osora zabaltzeko eta azkenean helburu bat zuten, azkenean 5 milioi euro inguru galdu zituzten eta aldiz mendebalderan erosi zuten Washingtonen nun eta Washingtonen estatu batuetako hiriburua ireki zuten, inauguratu zuten 2010ko ekainean bulego erradio bat Pensilvania, uste dut 1795 elbidean Washingtonen etxezuritik 800 metrotara nazioarteko diru funtsa da FMI eta munduko bankua ondoan daudela, ez? Inaugurazioan egon ziren besteak beste Iñaki Urdangarin eta Cristina Borbón, nola ditzen diren, Fanta eta horrekorik ez. Eta gero
nortzu gehiago kontxilariak Miguel Sanz, Ricardo Martí Fusa, garai hartan bankazioekan sartuta zen, baina hau izan zen Nafarroako Kutxaren proiektu bat, ez? Esaten duzue, zer egiten zuen Nafarroako Kutxak estatu batuetan. Bueno, Enrique Goñi jaunak, hau da, Nafarroako Kutxako zuzendariak sartuko dizuek ere, eta esango dizuek hori egin beharreko gauza bat zela, proiektu bat zutela gobernuz kanpoko erakundeekin estatu batuetako zakiteko, ez dakit zer. Sartuko dizuek motoa gazteaz esaten duzela, barkatu erderaka da, eta gero, zer eta claro, estatu batuetan bulegori inauguratu zuten, baina ez zuten Erreserba Federalaren, hau da, estatu batuetako banku zentralaren baimenik. Eta egon ziren urtea joan eta urteak etorrek 2 urte pasa ziren, eta ez zuten banku gisa jarduteko baimenik. Hau da, inauguratu zuten Kriston bulegoa etxezuritik 800 metrotara FMI-ren ondoan, baina ezin zuten banku moduan jardun, ez? Imaginatu juten gara enpresatik egitzen dugu estatu batuetan, ezak zer jarduerarakoa eta dara ez duela baimenik segurako porrota, baina hauek behar bizitzaien, ez? Piskatera kustu du, anekdota, ez da anekdota, baina horako adibide batzuk badaude, baina oso sakuratxo da, ez? Azkenean proiektu honetan galdu zituzten 3 milioi euro inguru. Sakoneko kontu bat, ez nik uste estatu arrazoia aipatu dugu, gai finantziazio bat zegoen Nafarroan, gutxinez Euskal Autonomiaren parekoa izan zedit, eta nik uste gai finantziazio horrekin lorturiko lorpenak sinetsi zutela, haien lorpenak zirela, oso kudeatzaile ona zirelako, eta hartara Nafarroa bakarrik ez mundua konkistatzen antzutela, ez da? Bai, bueno, hemen lagur esate, apurra zaila zain, baina esan behar dago Nafarroako Kutxa Ibanek ipatutako erregimen horren nukleoa izan dela, batez ere azkeneko 10 urteetan. Esan dezagun Miguel Sanz aginte politiko registen dian, 96an, bere da martxan jartzen du Nafarroako Kutxaren eta Iruñeko Udal Aurrezki Kutxaren arteko fusio bat. Fusio horren ondoren ateratzen den erakunde berria bai jada, denbora kostatzen zaio hori guztia, baina zuzendari berria jartzen dute Enrique Goñi. Asko pertsona izatzen du beraren baina bera edako lemazain kapitain nagusia, baina ez da bera bakarrik, baina bera da proiektuaren gidaria, baina proiektua ez da bakarrik Enrique Goñi. Proiektua da estrategia bat hazkunde izugarrizkoan oinarritua, zabaltzea Nafarroatik modu esanguratsuan, Euskal Autonomiatik gora besteak beste, Donostian, hemen bertan askatasunean ibidean ekoerrezkoan dago, Avenida Madrilen, Sancho Xabion, sekulako dirutza restatuz Bilbon zer esanik ez, sekulako zabaltzea eta gainkostu handi batekin, eta gestio hori negargarria izan da, bi zentzutan, inbertsio handia izan delako, 300 milioi euro kostatu zelako, baina gainera bulego horiek guztiak eman zuten negozioa, finantza negozioa, negargarria izan zelako. Euskal Autonomiatik entzutelako negozio volumen nahikorik, ireki zituzten 60 bulego inguru, baina 60 bulego izateko ez zuen nahikoa bulego aurrezki eta mailaguriek banatu, eta aldiz, Bartzelona Madrilen eta batez ez Zaragozan irekitako bulegoek, krisia etorri eta berehala, han hasten dira arazoak kredituekin, Nafarroan baino askoz gehiago. Nafarroako Kutxaren galearen arrazoin edo faktore handietako bat, besteak beste, hori. Kudeaketa, ez da? Kudeaketa. Alata gutiz ere, liburuan esaten duzun bezala saiatu dira esaten, hemen ez dela ezer gertatu. Nafarroako gizarteari hori sinistarazi nahi izan diote. Horrekoan hitzaldi bat egitera junitzen dutera, eta lehenengo aldiz gizon batek esan zidan, ez dela ezer gertatu, eta zer da hauteskundetan, ez? Egia da, orain, gelditu nahizela izenburua jartzerakoan puntu arriskutsua du, egia da gauzak gertatu direla, baina Nafarroako Kutxari dagokionez, ziurrenik titulua mantenduko nuke. Eta batez ere, proiektua hasi nuenean, orain dela 2 urte pasa, edo inberrian jarraitu duen oso ondo Nafarroako Kutxaren eta bankazikaren prozesua, eta bukatu zuenean Caixabanken diskuetan, inozoanik uste nuen, oraindik inozotasun puntu bat badugulako, aterako zirela Nafarroako Kutxako agintariak, UPN-koak eta bar, eta PSN-koak, eta esango zutela, baizu,
sentitzen dugu, erakunde handi baten eskuetan amaitu dugu, baina zergatik eta akats hauek egin ditugulako, ez edo akats batzuk gutxienez onartu, ez guztiak, ez politikoki akatsak onartzea beti arriskutsua izan daiteke, ez, baina zerbait, ezalpen bat eman, baina hasien izan zen erabateko isiltasuna, ez, jarrera hori, eta hemen ez da zer gertatu. Orduan nik hori liburu idazten duen idazterakoan, esaldi hori etengabe zetorkia burura, eta hasi baziren azalpentxo batzuk ematen izan zen, besteak beste gizarte mugimenduen presioaren ondorioz, eta hor nabarmena da, kontuz elkarteak egindako lana, eta haren atzetik, etorri gara beste batzuk, baina guztion artean, gu eta aldardi batzuk eta bar, Manrek Egoini lehen aldiz xeri barri zentuen parlamentuan eta azalpen batzuk bereak eta esan dezaguneko traketxak eta ez duelako ezer onartzen, baina gutxienez zerbait esan behar izan zuen, ez? Miguel Sanze gaur egun ere, patutako Miguel Sanze horrek, nire ustez dara errodun nagusiena, esaten du, batzuk bai egin gekituen Washingtonko adibidez, beraitzat, hain da akatsa nabarmena, hori gutxienez onartzen duela, ez? Eta zuri durikoz, zeinean izan da erabaki horra, kanen desagertzea, UPNren porrot elektoral horretan. Galdera ona, Bina xiter. ez dakit, baina izan du isu handia. Kampainan, egia da gaia ez dela ondo. Oso tangentzialki, baina jendeari bai eragin dio. Eta jendeak nik uste dut jendeari Nafarroko kutxen galera barruaino iritsi zaiola. Eta izugura itzuliz, eta hemen ez da zer gertatu, irudi luke orduan jarrera hori ikusita UPN-eko entzat Nafarroko kutxen zela garrantzitsua, ez? UPN, PSN eta regimena esaten dugun horretan, ez? Hor sartzen dira patronala, sartzen dira komisioen sujete, sartzen dira Nafarroako eliteak. Nafarroa zuzendu dutenak urtetan eta urtetan, Ibanek ere eguna ezartzen du bezala, baina azkeneko urteetan Nafarroko kutxeia horren ez, administratzeko kontseioan behiratzen ditu zuzentzu dira, eta hori epigar regimena, ez? Eta orduan, hauentzat oso garrantzitsua zen Nafarroko kutxa. Sanzek berak, lehen ipatu da Iruñeko Galarrezki kutxean eta Nafarroko kutxean arteko fusiori eman zenean, berak esan zuen. Fusio honekin ixten da Nafarroko historia azken 50 urtetako prozesu ekonomikorik garrantzitsuetan. Horrek aditzen ematen du, bere hitza bera parafraseatuz, xabanken xokatzearekin amaitu hartzen dut Nafarroko historiako azken 50 urtetako atalik negargarriena Txiletaz. Eta horrekin aditzen eman nahi dut da, beraientzat ere garrantzitsua da, nahiz eta euren jarra izan eta hemen ez da zer gertatu. Beraz hitzein du bi liburu ez, editoria pozik utziko genuen. Nik benetan diet oso gomendagarria direla laguna ditu delako ez editorialen dagoela horrez horre. Horrein mintza, gaitezen etorkizunaz, ez da? Horretara baikento zen Iban hamarkadak daramatzagu Korralito Forala salatzen, hamarkadak daramatzagu Nafarroako, Kutxako, ustelkeriak salatzen. Horrean, Patxi Urrutiarekin, horrein kontuz, aipatu du benetan berriz Josearrak, eta egia da, oso garrantzitsua eduki duela honetan guztian, Patxi Urrutiak kontuz elkarte horretako kidea eta Euskal Herrietatean esaten zigun, ez da, hemen badaukako arazo bat, eta da, beti kontrara joan garela, galtzailearen sena daukagula eta galtzaileek bezala jokatzen dugula eta ikasi behar dugu irabazleek bezala jokatzen, ez da, hor oso aldaketa zaila da. Zer delituzu, asmatuko aldugu, beste modu batean jokatzen. Etorkizuna oso erreza da. Zaila da, lehentasuna beti ari da koaldatzen. Ez etorkizuna, tira ez. Nafarroan orain dena oso berria da. Ineditoa da, orain gertatzen ari dena, inoiz ez da gertatu. Eta umei gertatzen zaien bezala, etxe handi ilun batean sartzen garenean, iluntasunean beldurra daukagu. Beldur, nola esan, pentsatu gabeko beldurra, barrutik ateratako beldurra, ez? Ez dakigu zer etor daiteke edo nondik gainera,
eta iluntasunean beti gaude, beldurti, ez? Gero, minutu batzu barru, ohituratzen gara pixka bat iluntasunean zerbait ikusten da, ez? Eta gero eta gehiago ikusten da, gainera, eta aurrera pausoak egiten hasten gara, ez? Oso naturala eta oso humanoa da beldurra edukitzea eremu ez ezagun batean, ez? Eta, baina hori gainditu behar da, ez? Oso ezaguna den esaldi bat izegituz, lurralde ez ezagun batean murgiltzerakoan bi jarrera har ditzakegu. Bata, esploratzailea, eta esploratu, huts egin eta gero asmatu, edo beste batzuk egingo dizkiguten mapak eta horren zain geratzea. Eta azkenik, hori aukeratzen badugu, mapegilearen edo mapegileen menpe geratuko gara betirako. Ez dugu egingo gure benetako mapak, eta ze bidea jorratu behar duguna inoiz ez dugu jakingo. Oso metaforikoa da, oso poetikoa da, ez dakit dena da ez, baina hori dena esaten dut, orain dela 20 urte, gertatu zen horrelako zerbait, Nafarroan badakizu Otano gobernua, PSN, EA eta CDN, hori da. Eta bazegoen beldurra, baina gainera beldurra justifikatua. Egun batetik bestera, Diario Navarrak atera zuen tiradera batetik Otanoren Suizako kontu korronte sekretu bat. Bai, beldurra justifikatua. Baldin badaukazu kontu korronte sekretu bat Suizan, beldurra izateko arrazoia daukazula. Hori ez baldin baduzu, zeren beldur zaude. Badakizu, gainera, Diario de Navarra, betiko eliteak, Opus Dei, eta ezan guztiak, zure kontrariko dira. Eta modu epel edo apal batez jokatzen baduzu, ez duzu kolpe bakar bat ere saihestuko. Eta gainera, ez duzu egingo egin behar zenuena. Orduan, beldurra etxean dilun batean sartzerakoan kudeatu behar da, ohituratu behar gara iluntasun horretara, eta horrela pausoak egin. Ez dakit ongi azaldudan esan nahi nuena, baina tira, saiatu naiz behintzat, eta ez dakit hori. Ongi azaldu duzu, eta kontu hori itzuliko da. Horregantzian ere galderik. Etxe handi eta ilun batean sartu gara eta zalantza izpiri gabe hor espero ditugun mamuen artean beldurgarrienetako bat Ordobiako egunkaria da, Nafarroan eskela gehi esatzen dituena Diario de Navarra intzuzen ere, bere liburuan edarki azaltzen du nolako rola jokatu duen egunkari horrek Nafarroan eta moduan gauza aurrekari gabea gertatu da, azken 80 urteotan lehendabizikoz eskuin mediatikoak ez du agenda markatu. Azken 2 urteotan gutxi gora bera, Nafarroan kontuzi esker, Diario Univeziasi esker, beste zenbait edabideri esker, atzetik ibili da Diario Navarra, hori gauza handia izan da, baina hori lortu da kontrara jokatuz. Esagero salatuz, Nafarroko kutxako eskandaluak eta hori eguziak, ez da? Horain zer gertatuko da panorama mediatikoarekin? Interesgarri da, esan dezagun Nafarroko kutxa eta punta etxeko etxoa besterik ez. Nafarroko kutxaren kasuan nire nagarra bertan zegoela. Purizen truke erosita zeudela, ez zeuden bertan erabakiak hartzen. Ekarpena, aldaketaren ekarpenetako bat, agian morgezan nire irakurketa, esan gudu berenaren, baina ekarpenetako bat nire nabarra berak egin guzti durenik. Hau da, egia da, aldaketa hau maiatzen 24 bizi izan duguna, ozta, zeru hortzean eman dira kasi karabola moduko bat, eta hori esan behar dago. Zaki jarraitu zenuten gaura, baina bi inkognita nagusi egon ziren gau hartan, hasieran batetik oso mantxo juntzen dena, baina gauak aurrera egin gara eta portzentaiak, botoen maien portzentaia desintekoak jakinara, PSN, atzetik zetorren PSN, batean 8 izatera iritsi zen eta hor azkenean gakoak zen,
jakin ezazuen Nafarroko parlamentua 50 parlamentariz osatu dagoela, erregimenaren aldeko indarrek edo hor zebiltzen 24, 25, beraiek 26 lortzen bazuten, jaden egin zuten, ez? Eta aldiz alternatibaren indarrek ere hortzen, ez? Ere 25, 26, oso oestu zegoen den orduan batetik PSN egon zen lortzea. Eta gero, Ciudadanosen ekarpen hori, ez? Ciudadanos egon zen parlamentuan sartzea. Ozta, 200 piko botoren gatik. Zazpio, kresta naiz. Hori da. Eta boto horiek izan dira gutxi batzuk, eta hemen datorri dena horrena, ez? Santiago Zerberak, edo PP-ko, bere harri gura eman eta gero, orain dela gutxi absolbitu dute, eta berak, elkarrizketaten, orain dela gutxi esaten zuen, kanpainan, Diario Navarrak, Ciudadanos azkeneko momentuan nahiko traketxe egontzen, baina buruzegia, baina ez. Alberri berak foru erregimenaren astebete falta zelaria hauteskundeetarako. Eta hori baliatu zuten eta UPN-eri botoak eman nahirik edo Ciudadanosen aurka jo zuten, ez? Ciudadanosek, hori esan duzuna, 217 botoren lortu izan badute, parlamentuan sartuko lirateke, eta ordo enroke oso bat eukiko erukeu da 25 eta 25, eta ez ginateke egoera honetan ingo. Orduan, alde batetik, Diario Navarrak bere ekarpentxoa egin du, eta bereien gogoz kontra ziurrenik. Eta gero, mundu guztia gozain, ez? Nik uste dut, batzutan agian sobredimensionatu dago ere komunikabideon eragina. Ez dut inoendik ere nola alderatzen berriaren almena Diario Navarra batekin Nafarroan inoendik ere, baina igual martxola sorretuko da, baina agian gehiagizkoa da, badakigu presio sekulakoa egingo dutela, gu gure bulegoan komentatzen dugu gozatuko dutela beraiek, edozein txikikerekin eta jasi dira puztuko dute hainbeste daño, baina jendea, egia da horrek txantxa horiek, eta Gipuzkoan agian horretaz bakizue, tanta horiek egiten dute jendearen kontzientzian, baina jendea ere azkenan bere erabakiak ez ditu ere hartzen komunikabideak. Jendea ez da tontoa, orduan hemen jokoa egongo da, legealdi honen jokoa egongo da, batezten ikusten dut eta gaur esan da. UPN jarraituko ote duen, bere apokabilisiaren mezu honekin Diario Navarrak bat eginda jakina biak elkar hartuta daudelako, eta, histeria betiak jarraituko duten 4 urtetan, histeria horretan jarraitzen badute, jendea hasiko da, ilunpean dagoen jende hori hasiko da ikusten, hori ez da egia, ikusten ari garatzea. Eta adibide batzu daude, eta, labur bada? Agoizeko kasua, ez dago Diario Navarra bat presio handia egiten, baina agoitzen, Jose Javier Esparzaren herrian, Bilduk zituen, irabazi zuen, alkatea lortu zuen, sekulako zorra zuten, buelta eman zioten egoerari, eta gaur egun gehiago osoa dute. Ez du izan noski Agoizko udalak, Nafarroko gobernuak edo Iruñeko udalak izango duen presioa, Diario Navarraren presioa inondik inora, jendeak gauzak ikusi ditu. Berein eragina bada hondia, baina ez nire sekulakoa, nire iritzia parean, igual oker dagoan. Modako kontzeptu politiko azkenaldian gure artean subalternitatea da, ninde mode geratzen ari den beste bat aipatu nahi dut hegemonia nagusia. Azkenan, Diario Navarra galdu norbaiteko gaitasuna diktatzeko, agintzeko zer egin behar duen eta zer pentsatu behar duen Nafar honak, ez da? Zenbait jarri ditu Joserak, beste bat jarra daiteke, hauteskunde kanpainan saiatu zen eskura zituen bitarteko guztiekin adatz bat ezartzen, betikoak, demokratak eta bortitzak, abertzaleak eta ez abertzaleak, ongia eta gaizkia, ez da? Eta ez zuen lor, eta hori aurrekaririk gabeko kontu bat, baina gauza gehiago gertatu dira, ez da? Kudeatzaile honaren mitoa, esan zuen bezala, horrek eztanda egin du, 11 zatitan, etaren desagertzeak ere higatu du mamu identitarioaren jendea beldurtzeko gaitasuna eta biztan da regionalismoaren, korralito foralaren hegemonia hori hitzatzen ari dela.
zarra erortzen egia. Baina egina, berria ere eraiki behar, ezta? Eta gauza bada kontrara aritzea, hauteskunde kanpaina honetan bezala, azken urteotan bezala, ezta salatuz erregimenaren desmasia, baina besterik da hegemonikoa izan nahi duen edo izan daitekeen diskurtso bat eraikitzea. Eta errelato bat eraikitzea. Eta orain egokitzen zaia aldaketaren indarrei. Eta galdera da, ea horretarako baitasunik ikusten duten. Baitere galdera ona, ez dakit erantzuna, maila berara iritsiko dena ez, baina begira, hegemonia graztiano hori, tira, teknizismo hutsa igual izan daiteke, baina orain dela, ez dakit, 12 urte, nire periodikoan edo erredakzioan txiste moduan edo ari ginen izketan eta baten, bolako baten, botatzen zuen. Joder, los del régimen dicen ahora que no sé qué. Eta gure arteko txiste bat zen los del régimen. Eta orain, erregimena da denon hautan dagoen hitz bat. Eta bazen txiste pribatu bat, edo txiste lagunen arteko gauza bat, el régimen. Inortetzekien zer zen regimena. Eta hau egun, ari gara hemen, ezketan gu, zuet gero, ez? Baina regimen hitza erabiltzen dugu normaltasun osoz, ez? Eta hori, hegemoniaren kontua da, ez dakik Gramsciano dena da ez, baina egia da, aldatzen ari dela erabilpen hori, eta igual, adibide tontoa da, baina horrek badu bere balore simbolikoa, ez? Beste gauza batzuk garrantzitsuak direnak azaltzeko. Gero, errelatoa edo, ez dakit, ez zait batek gustatzen hitz hori, baina zerbait berria eraikitzeko tenorean edo politika egin behar da, benetako politika, ez? Nire ustez. Oso ongi dago esatea gobernatuko dugu Nafar guztiontzako, edo hau da Nafar guztion periodikoa, edo hau da Nafar guztion ez dakit zer. Hori ezin da. Euskaldunak egunkari. Euskaldunak. Hori ba, euskeraz dakien euskal... Tira, ezin da. Gobernatzerakoan, zuk hartu behar dituzun erabakiak beste batzuen kalterako izanen dira eta beste batzuen mesederako. Eta aukeratu behar duzu egunero, eta erabakiak hartzerakoan arerioak sortuko zaizkizu nahi eta ez. Eta azken finean, zerbitzu publikoen alde egotea, esatea oso erreza da, baina hori benetako politika bihurtzeko interes pribatu zehatz batzuen aurka jotzea besterik ez da. Ez da beste modurik. Orduan, arerioak sortzen mazaizkizu, hori, oso modu normalean kudeatu behar duzu, hori jakin gainera, eta azken finean politika hori da, politika gatazka da. Ez kontsentsua baizik eta gatazka. Indar korrelazioa, indar neurtzea, eta erabaki guztiak oinarri edo printzipio demokratikoetan oinarrituta baldin badaude, eta ongi azalduta, ez duzu zertan beldurrik izan behar. Eta ez dugu korralito bat suntzituko, beste moduko korralito bat eraikitzeko. Hori ez du printzipio demokratikorik. Eta hemenik 4 urtera edo 20 urtera itzuliko dira besteak eta bere korralitoa berriro eraikitzeko dute. Eta gainera, galduko dugu euren korralito suntzitzeko legitimitatea. Hola, Darkusazu, Afera Zentral, Oxera. Apunte batzuk egiteagatik deskarri egira dago. Hegemoniaren kontuari dagokionez, gogoratu naiz, orain dela 7 egun nengoen UPNren biltzarrean. Ez nagoen hemen Iruñak Parko hotelean, eta etziguten sartzen utzi, harik eta Yolanda Barzina gaina 8 hitz egitekoa zen, eta azkenean gustatu zen guztiek hitz egin nahi zutelako, eta eta horren aldera ateak ireak zituzten, eta Barzinen diskursoa entzun genuen da Barzinak. Ni beti esaten du, Barzina eta autokritika esaldi berean inoiz ez dihoazela bat, bideoako inoiz autokritika bat entzun, baina egun hartan saiakeran moduko bat egin zuen eta onartu zuen hauteskundei dagokionez
editen jasotzen duzun usta ereindako arabera dela, ez? Eta ja horra hasi zen gauza batzuk esanez, eta ustelkeriaren batu zuen eta esan zuen Espainiako ustelkeriak eragin diela sensazio horrek, eta Nafarroan, nahiz eta berarentzat ez den ustelkeriarik egon, Nafarroko kutxarekin erlazionatuta eta batzuek tematu direlako horretan, erlazionatzen ustelkeriaren Nafarroko kutxarekin, horrek ere eragin diela, ez? Bere irakurketa da, interesatua inondik inora ere, baina horrek esan nahi du diskurso hegemonikoari dagokionez esanguratsua da, ez? Hor, non artean eman diogula horri buelta, alde batetik. Gero bestetik, orain esaten zenuten indutik, nik susmoa handi badut eta gaur egon nahiz horri bueltak apur bat, upene sekulako gozoekin posoitxuak ustela dikoa gobernu nien, ari da, aldizkari ofiziala azkeneko egunetan irakurri besterik ez dago, hirigintza proiektuei dagokionez, Lomcerekin ere orain garatzeko bidean jarri dute, gobernuak akordio programatikoa eta hori guztia egiten ari da, eta ikusi behar dugu zer badira bide dituzte, zer finantza goratan aurkitzen duten gobernua eta hori, baina goxoki bombita batzuk gutzi dizkiete ziur, eta hori kudeatu beharko dute. Eta gero Ibane zioen ditotik, eta gainera bere irudi bat erabiko dut, iruditzen zirean nagosonak kontrara egon gara, zer da erregimena sartzerakoan, berak erabiltzen du irudi eta markatu iban hori mailiguan hartzeratik, zer da erregimena eta aterki batekin alderatu du, ez? Erregimena azkenean beraien interesako eraiki zuten, eta aterki barruan daudenen alde jokatu duten Nafarroko kutxak, Nafarroko gobernuak eta guzti horiek, ez? Eta kanpoan egon garenok edo gainontzeko gizartearen gehiengo handi bat, onda aterkitik kanpo, ez? Eta orain, gobernu berriari ezinbestean lehunki pixkanaka dela, baina aterki hori kendu imango dira. Eta aterkia zari nahi zinean dirua zari nahiz. Eta diren aharra berak, diputaziotik, hau da gobernutik, ez dakik guk zen bat baina jasotzen du, opusek zer esatik ez, itunpeko osasun sisteman zen hizkuntzan, hori azkenean, eta akordioan datozen politikak ezarri nahi badira, asko diruarekin erlazionatuta daude. Eta dirua handik eta hemendik eta beharko duzu. Lehen esan dugun gaitasun didaktiko handia duela, nabarmenduko dugu Ibanek zerratu irudiak, komunitateak, txigileak eta para da sortzeko gaitasun hitzera duela. Egina kopiatuak, Ongi kopiatzen jakin behar, hori gaitasun handia. Bueno, irudi horietakoa da, arestian aipatu duguna, ezta? Liburu azaltzeko esaten duzu, korralitoko pieza guztiak desmontatu dituzula, ulertzeko ongi makinariak nola funtzionatzen zuen eta pieza bakoitzak nola funtzionatzen zuen. Eta makinaria horietako pieza batzuk ziren erakundeak, Iruñeko Udala eta Nafarroako gobernua eta beste zerbait, baina askoz gehiago daude. Hor dago, botere empresariala, finantzieroa, religiosoa, sindikala, unibertsitarioa. Bakarrik erakundeen pieza edukita, buelta ematen altzaio horri guztiari. Gaur gertatu zait, oso gauza izugarri eta bada, diario de Navarra ireki dut, eta ikusi dut horregalde batean korralito osoan bituta. Izugarria da eta hau kopiatua da, osea, nik ez dute asmartzen. Horregaldearen izenburua zen, damnificados por el cuatripartito. Zuen jakiteko, cuatripartito delako hori izan behar du hori. Edo Abai, Bildu, Podemos eta izquierda, ez? Eta bost zutabetan agertzen ziren. Ezkerrekoan, non eta ezkerrekoan Opus Dei, erdiko hiruretan UGT Comisiones eta Zen Patronala, eta eskuinekoan Fundación Moderna. Eta erdiko argazki erraldoi batean, Barzina Andrea. Eta bakoitzak esaten zuen. Izorratuko gaituzte, ez dakizen urri berriekin, eta ez dakizen, gure kontra ari direla, eta pakipaia. Digo, ostras, lortu dugu, korralito forla zer den, modu zehaz batean, Diario de Navarrako horrialde bakar batean isladatzea.
ez? Hori da, ez? Korralitu gara. Eta gaur bertan ikusi dugu nola euren privilegioak kolokan hasten edo kolokan egoten hasten ari da, baina askoz gehiago egin behar da eta nire ustez, denon ustez, gobernatzea oso zaila da. Nik ez dut esango erreza denik eta hau egin behar da eta ez beste eta denak dauka bere zaitasuna. Gobernua erdian baldin badakigula, Korralito hori, orain aipatu duana, bere indarra egingo du erabat eta egiten ari da eta modu bortitz batean. Osea, gelditu gabe. Gaut egunez, San Ferminitan ere, San Ferminitan kanpo ere bai. Claro, gobernuak beste aldean ez baldin badu kontrapotere bat, eragile sozialak, benetako sindikatuak, kaleko jendea, elite horren indarra orekatzeko edo neurtzeko, azkenean zer gertatuko da. Gobernu hori alde batera joango da inklinatzen pisa horreben moduan edo, ez? Orduan, hori gertatzen baldin bada, ez dakit, gehienen kalterako izanen da, ez? Orduan, nire ustez, gobernuak eskatu beharko luke kontrapotere hori bere egin beharra ongi egiteko, ez? Eliten aurkako indarra, nolabait, oreka hori lortzea dela, ez? Bestela, haiek irabaziko dute berriro bendik urtera. Indarra daukatelako. Hori izan, zuzen ere, urrengo galdera. Zer rol jokatu behar duten gizarte zibila, eragile ere, gizarte mugimenduek ingurumari testuinguru berri honetan. Galdera batetik, jabetzeko pixkat kontra hasiko diren hauen jakin dezazuen, erabat egarria delako ze histerian dauden, ez? Erantzungo dizuet. Enrique Maia alkatea atzo, okerrekoan dago. Esan hori da politikan gobernu bati egun ematen zaizkiola kortesiazkoak edo Enrique Maia ez da mabi esan du udal gobernua paralisian dagoen. Izugarrizkoa da, parra egiten dugu baina. Esan behar dut ere Enrique Maia gainera dioela tono gogoa batean entzuten diozu eta pasota batean bezala, baina kontatzen du hori, ez? Eta esaten duzu joder. Udal politika ez dudako jarraitzen, baina nahiko nuke lau urte atzera jo, eta berak, baina Pene Marzinaren hildotizio joan, baina lehenengo 12 egunetan berak zer egin zuen, ikusi nahiko nuke, benetan otxagabea hori egitea, ez? Baina horretan ari dira Ibanek esan duen bezala, gau eta gur hasi dira. Eta horren aurrean gizarte mugimenduek zer egin behar duten? Hori ez du izango hartara bat, batean Uniobro gobernuan txalotzen egoteko, uste du gizarte mugimenduek denoi egia kontrara egon garela, eta orain gizarte mugimenduei eta gizarte eragilei eta egokituko zaila ikustea gobernu honek nik uste dut gauzak hasieran leguki jungo dela posoak ematen ere, geldi gabe, eta bakoitzak bere papera jokatu behar duela, eta baina argi edukita beti ere, ez diela ere, ezin dietela jokoa egin beste hauei, ez? Horeka zail bat da, ez? Horeka oso zail bat. Batetik arresiaren egin behar dutela, odarra dion egutziaren aitzinean, eta hasieran hori da, eta hasieran ere, gertu dukiko dugu Bartzinaren agintaldia, baina, urte bat pasatzen denean, Bartzina atzean dago, orduan, akuilu hori nik uste dut gizarte mugimendu bakoitzak berea jorratu behar duela, eta,
kontu zena, bai izan daiteke gainera zure espezialitatea, derragun horrela. Dagoeneko proposamen batzuk egin dituzte, ezta? Horre nahiko lukete ustelkeriaren inguruko zein nola formulatu zuten, idazkaritza nagusi bat, edo zerbitzu berezi bat behintzat eratzea Nafarroako gobernu berriaren akordioan ez du geratu ondo atal hori zertan azkenean iritsi den alderdia ustelkeriai dagokionez bai zegoen hiru indar gutxienez baina izuten kontuak ikuskatzeaz gain eta hori egingo dute, baina zorraren auditoria eta bar, baina bai, konpromisoa bat dute Nafarroako kutxaren kasuarekin jarraitzekoa eta ustelkeriari dagokionez ere ondo ikertu gauzak. Eta gero, kontu zei, Patxi Urrutiari nik ere entzun diot, eta nik uste dut hori nabarmendu behar dela, beraiek kriston papera egin dute Nafarroako kutxaren nagusia. Eta zintzaio gutxi gizarte mugimendu bati, vanguardia hori edo berak hartzea bere gain kontu guzti hori. Ez uste dut Patxi Urrutiak eskatzen duen, hemen eskatzen zuen, orain gutxien nagoitzaldi batean, mendik aurrera alor publikoak aktuatuko duela hori bultzada hori egin beharra, ez? Eta uste dut baietz. Beraiek noski egongo dira hor, baina zintzaile gutxi baliabide gutxiekin eta kriston garen dutelako. Erabile asko daude, eta gizarte mugimendutzat, gizarte erabiletat, gune asko jo daitezke, beste komisiones eta UGT. Liburuan azaltzen duzu, zer nolako rola jokatu dute korralitoan, esan galde bat, zer nolako pisua duen UGT-ek PSN-ren barruan, akaso UPN-ren barruan ere bai, entzatatuz, konparazioa, Miguel esan ziruna UGT-ko afiliatua izan zela, bere garaian. Esan gabe doa, komisiones obrerasek, zer nolako pisua duen aldaketaren indarretako batean, izquierdan, ez da? Hori guzti hori horrela, bi sindikatuok, regimenekoak izan diren bi sindikatuok, zer jokatuko dute zubiduriko ziban hemendik aurrera. Areriorik nagusinetako bi izanen dira eta izaten ari direla negoziaketetan ere bai, ez? Bai, ni elakidea naiz, ela sindikatuaren ardura bat badaukat eta jendeak uste du hori esaten dudala elakidea naizerako. Digo, ez ni helan nago hori pentsatzen dudako eta ez alderantziz, ez? Eta Nafarroan jende asko ikusi dut betidanik UGT eta komisiones obreras eta penaz esaten dut hori sindikatuak izanik gainera zer nolako paper jokatu zuen UGT-ek Errepublika Garaia eta Gerra Zibilian eta komisiones obreras frankismopean edo baina zer bihurtu dira biak orain horren, ez? Miguel Sanz gauza asko egin zituen modu txukunean euren intereserako eta bazen UGT komisiones eta beste eragile batzuk korralito foralen barruan sartzea. Bere garaian sindikatuak ziren eta ados edo ez ados bere papera jokatzen zuten enpresetan. Behin, etengabeko formakuntza eman da, urtez urte diru laguntza gehiagorik eman, legitimitate politiko bat emanik ere, Nafarroako kutsako eserlikuan eta ez dakite organo askotan zartzea, diarien nabarren eta komunikabide askotan ematen du bi sindikatu bezerik ez daudela Nafarroan, paisaiako elementu normalak dira, ez? Sartu egin dira korralitoan eta bere papera jokatu dute gizartea eta langile mugimendua apaltza aldea, ez? Orduan oso paper, igual, kualitatiboki zaila da jakitean orain iritsi den, baina oraindik ari gara ikusten ari garena da, claro, orain arte lortzen zituen etengabeko formakuntzaren diru laguntzak edo kolokan daudela eta orain kolokan, baina azken marzazo eta ostazo eta denetatik abuztuka da horretan, denetatik ikusi ditugu Nafarroan. Bazen Candido Mendezek deitu zion
PSOEko orduanka, bazen ikustu dute Azkarren Nagusien Madrilera, esatera, oie, Roberto Jiménez Nafarroa zer egiten ari da orain. Ez zaigu batere komeni, aldaketa bat Nafarroan, kolokan jarriko direlako gure arteko edo orain arteko diru laguntzarik, ez? Orduan, izan dira, oztopo handia, orain arte, abuztukada eta martxokada horietan ere, zentzura mozio zaiakera horietan, eta oztopo dira orain, ez? Eta komisiones eta UGT aipatzen ditudanean, claro, zuzendaritzari buruzari naiz, ez? Gero badaudela militanteak, afiliatuak, enpresa batzuen langileak edo, pues bueno, beste motatako jendea dela. Baina, claro, ja orain denok zer den edo zer diren komisiones eta UGT. Horren inguruan zerbait ere erantzi nahi zenuen, ekonomia sandian egiten duen horrek. Bai, pixkade ibalen dioen hildotik gainera, orain esan duena hildotik, bere liburuan ondo adierazten da idez frankismo amaituta UGT-en horregon ziren tirabirak, hori alde batetik ez dira sindikatuak, enpresaburuak edo badira, nik ere uste dut hori nabarmendu aldera Nafarroan, bakoitzak eraikuntzan enpresa bat dugu, eta UGT-ko adidez plazaola Genturaingo proiektuan sartuta egon da, eta Nafarroan oso ezaguna da Jesus Alzizarren boterea. Askotan aipatzen da, eta uste zuri baina entzun izan dizuna, askotan esaten da, garai batean esaten zen, PSOE-ren sindikatua da UGT, Izquierda Unida Comisiones, eta horrekoak ez. Nafarroko UGT-ren kasuan, PSN, UGT-ren alderdia da PSN gehiago. Osa, UGT-ren pixu gehiagoa du PSN-engan alderantziz baino, hori ere kontuan utzi behar da, ez? Alzizarren, bueno, Donostian ez zaizue ezaguna egingo, baina bere botere itzalean duen boterea, handia da. Eta gero amaitzeko akordio programatikoan orain uste ditzegitea goatzera, lau alderdiek itzegindako akordio programatiko horretan ezadostasun bat dira, hain justu Ibanek epatutako diru laguntzetako batzuk, politika aktiboekin lotuta, zertu politika aktiboetan laguntzak kudeatu dituzte komisionesek UGT eta CEMEK ez, eta hor ezadastasunetako bat hor dago, zergatik? Komisionesek baduelako pixua Izquierda Unidarengan, hau da Ezkerra koalizioarengan, eta hori gerorako utzi dute, adibidez ez, egia da, gauzak horretan aldatzen hastera dikoa zela, baina hasteko ezadastasunetako bat hori da. Dezente luzatzen ari gara, eta hori horrela zikiratu behar, kimatu bintzat gure galdetegia. Hori horrela, nik galdetu nahi duzun, zer garago, nor garago, Euskalduna garago, eta Euskal Herritarrak. Hori horrela, sartu dute pakete bakarrean, hizkuntza politikan eta lurraldetasunari doakionez nolait esateko, zuri duriko zer egindako duke gobernu herriak. Egia da, gogoak sartzen zaizkigula, dena azedagailua zapaltzeko. Nafarroko hor gogo eta segi bada. Nik bai uste dut, lehen ipatu dut, ez dutela eta tonoan, dokumentuan bertan, tonoan nabali da, egun batetik bestera gauzak ezin dira aldatu. Akordioa bera oso luzea da, eta guztia ez dute gauzatuko, ikusiko gogo zer balia dituzten, baina guztia gauzatuko balute mediko laburte batko Nafarroa zenuk ezagutuko ez. Hizkuntza politikari dagokionez, askotan entzun dut gutxi eginagatik ja sekulako aldaketa da. Egia da horrekin ezin garela konformatu. Hartu diren pausoekin ja asko badela. Egia da, beste ezadostasunetako bat dela, Nafarroan min handi egin duen lege bat, eta lege hori da Euskaren legea 96an okertuan egon hartu zena, Nafarroa 3 zonaretan banatzen zuena, eta duela gutxi egon nintzen gaina Patxi-Zabaletarekin, eta hor klabea biltzarra izan omen zen Iruñarekin zer egin, ez? Eta Iruña zonalde, sortu zuten gauza arraro bat, zonalde misto deitzen den gauza arraro bat,
berez, igual izan beharko lukena zonalde euskaldun, ez? Zonalde misto horrek koartada eman dielako izan da euskara oztopatzeko gako nagusietako bat, ez? Orduan, euskararen legeari dagokionez, etxai proposatzen du hori aldatu egin behar dela. Aurreko legealdian egon zen aldaketa esanguratsu bat, zonalde ez euskaldunean edo Herriberan eta noaindik berak hezkuntza publikoan eredua eskaintzeko aukera aztertzea, hori gobernuari egokituko zaio, baina hortik aurrera nola da, EH-duk proposatu du euskararen legea aldatzea, eta hor, ezagostasuna uste dut batzuk nahi dutela Horri dagoen legearekin ez, konparazioa de eredua eraman beste euskaldun horretara, erresuratu euskaltegien eta euskarazko komunikabideen laguntzak. Hori da, euskaldako pausoak. Jada, segur, nik uste dut hortik hasi bat dela. Jada, horretan, beste horretan adoskarri bat dela. Jada, badagoela beste kutsu bat prozesu demokratizatzaile egiten diote. Jendeari galdetu, eta igual hori euskarari dagokionez, hori dago bideetako bat. Bilduk hori proposatu zuen, eta euskaldintzatik sekulago egurra eman zioten. Hori ere hori nago, ezta? Beste berriak horria diretan egitzi artikuluren batean. Lurraldetasuna ez du aipatu, lurraldetasuna markoa oso ditu nahi duzun moduan, Iban, alde horretatik, moda mugitzea egitea kontzeptua. Mara hori ikusten dugu. Euskarari zerbait esan behar baina tira. Lurraldetasuna uste baino errezagoa da kontu hori. Erabakitzeko eskubidea, ez dago beste printzipiorik. Nik uste ez Nafarroan eta ez Errioxan eta ez Sorian eta ez Gipuzkoan. Denon eskubidea da eta Nafarroan hori, praktikan, Nafarroan edonon, jarri beharko da ahalik eta lasterren. Eta Nafarroari buruz ari garenek, Nafarrok izanen gara guk nahi duguna eta kitxo. Igual, tokeriari nahi zire esaten, baina ez dago besterik, orain arte kanpotik etortzen zaigu zer izan behar dugun esatera, ez? Adibide bat, Josutxoek historialariak, esan zidan beste gurin batean kalean berarekin topo egin nintzenean, kanpotik etortzen dira fatxa guztiak zer garen gu esatera. Adanera upenekoa, ez dakit non jaioa, Opus Ekonomiziatetera etorri zen ikastera, eta da upeneko zera mailea esatera zer den Nafar hona eta zer den Nafar gaiztoa edo. Barzinare kanpokoa. Bai, kanpokoa izanik, defendatu erabaki eskubidea, ez? Hori da, bai Nafarroan eta bai Burgosen, baina ez? Orduan, gakoa hori da, eta euskarari buruzko zerbait, zure baimenarekin edo zure baimenarekin gabe. Nire ustez eskubidea bepatu behar da, takitxo. Eskubidea, zer da eskubidea? Euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen erabilpena sustatzea, euskara ikasteko edo euskarazko komunikabideak dire laguntzak bere neurrian jartzeko, baina ez dugu obsesionatu behar. Ni familiaren kontuetaz edo Herriberan asko ibiltzen naiz, asko, gainera, udan gehiago, eta Herriberan ez dute euskaraz hitz egingo inoiz ez. Takitxo, hori ez dago mugitzerik. Gutxinaka tuteran, ez dakit, 200 lagun hitz egingo dute euskaraz, eta nahi dutelako egingo dute, gure laguntzarekin, oztopori gabe, hori bai, baina badira herri fustinana, ez dago euskaldun bakar bat, 3.000 lagun. Eta ez dute behar, ezertarako. Orduan, ez dugu obsesionatu behar horrekin, ez? Ega uzan, kanpotik datozenaren argudio hori ez dakit asko gustatzen zaidan. Besteak beste, zure familia Soriatik etorri zen, ni Jakan jaioa naiz eta Donostiarra da, beraz. Baina besteen erabakitzeko eskubidea
onartzen dugu. Esan izan ez bazen, nire baimenik gabe hitz egin bat zenuela, esan duzunez, eginen dut. Eriko kainita jarri gara eta gogoratu hori zait, Pamela Argitaletxearen liburu gogoan garri bat, Ramona Pesquerarena, Kainez Navarros, ikaragarria. Bueno, rollo kainita ongi datorkit, kokatzeko azken, ipatu nahi dugun azken gaia, da, zernolako jobera kainitak eduki dituzten, orain aldaketaren indar deitzen ditugun horiek, ezta? Zorionez, herritarrak ez dira joaten prentxaurrekoetara, baina Nafarroa Bairen garaietan prentxaurrekoetara joaten ginen hor, eta hango kondokadak eta ikusten genitu honok, zuretan geratzen ginen. Eta aintzatatu beharra dago, Nafarroa Bai zen hartan, bazirela, orain EH Bildukoak diren indarrak, orain ezkerrakoak diren indarrak, orain Podemosen dauden pertsonak, eta geroa Bai egina nagoen jendea, ezta. Hori horrela, badakigu akordio programatikoa lotu dutela, baina desakordio programatikoak behar bezala lotu dituzte, jakinen dute horiek kudeatzea. Dena ez dago lotzerik, hori korsiti izan behar dugu, muxo erkosi entzun diot eta erabat logikoa da, ezin gobernuk ezin du laburtetan gertatuko dena goitik bera lotu hasieratik. Baina desakordioetarako protokolo batzu bai. Bai, zauzta sortzen direnean, bai prozedura bat bai markatu dute, jarraipen batzorde bat eratuta, eta gaur reportai bat egiten pertsona batekin hizketan, elkarrizketa bat egiten gogoeta egin dugu eta jabetzeko zer konplexua bihurtuko den egoera. Gero bai, bi hiru indarrek daude barruan, jota, zabaltzen taldea eta talde txikiren bat edo beste. EH Bildu lau indar dira. Alternatiba ez du bixerik nafaran hiru, esan dezagun. Ezkerra bi indar dira, eta Podemos, pertsonen arteko koalizioa, alderdia pertsonen arteko hori da. Orduan, barne, orekak, hori beraien barne goera, konplexua da hasteko, baina gainera, lauren arteko horreka akordioetara iritsi da. Horrek aditzera ematen du, prozesuak konplexua dela eta izango dela. Hori hasteko esan da besterik eta uste du... Aukera ematen dizut berreskuratzeko, berreskuratzen duzun. Ni modu ezkorrean planteatu dut Nafarroa Bairen esperientzia, baina kaso modu baikorrean ere plantea daiteke autozetorrera Peiorekin, Zagururekin, eta argaipatzen zuen, ez da, hola paralelismoa Podemosen eta Nafarroa Bairen artean, nolabait ere Podemosek bultzatu ditu Espainiako alderdiak birkokatzera eta birpentsatzera beren burua, ez da, eta bere garaian Nafarroa Baik jokatu zuen antzeko rol bat. Behartu zituen alderdi ezkertiar eta alderdi abertzale guziak, ez ezkertiar eta abertzaleak, diot. Batzuk eta besteok, denak ezkertiar eta abertzaleak ere bai. Beren burua birpentsatzera, ez da, birkokatzera, eta bultzatu zituen pixka bat koalizioak osatzera eta koalizioen kultura hori lantzera, eta akaso handik ikasgaiak ere aterako zituzten, espero zegoen. Baiko, dut itzaldiaren edo mailuaren azken txanda. Bai, ni ez nengoen oso berri, zuen arteko elkarrizketa horretan kotxean. Baina bai, kontua da, Podemos eta Nafarroa Bai gertatu bakarrekin, xake taula baten piezak bere lekoetan zeuden betidanik mugimendu bat atzera, aurrera, interkorrelazioak beti hor, ez? Eta batean sortu zen Nafarroa Bai eta xake taularen azpiko kolpe bat eman eta pieza guztiak birkolokatzeko beharra, ez? Eta horrek izan zuen bere eragina eta agian igual ikusten dugu orain. Bere garaian ez dakit hain garbi ikusten genuen. Eta igual estatu mailan gauza bera gertatu da oso eskala ezberdin batean eta handiago batean edo Podemosekoekin, ez? Interkorrelazio hori edo xake taularen piezaen kokapen hori, azpiko kolpe batekin, ostras, nola birkokatu behar duten berriro denak. Eta baita ere Nafarroan, eta hori igual, etorkizunean, orain baina askoz hobeto ikusiko dugu,
betidanik indar abertzaleen artean, ezker abertzalea izan da, bueno, luzez, indarrik, zera, indarrik indartsuena edo nagusiena, ez? Baina oso proportzio handiak ere, eta orain ez. Eta hori, nik ez dakit zergatik gertatu den hain zehatz, izan dira elementu asko, legalizazioa, jazarpena, badira denetatik. Baina baita ere hori, azpiko kolpe bat eta nola kokatu behar duzu berriro, edo nola egokitu, Eta, bueno, hor dago, igual, urrengo batean hemendik 5 urtera itzuliko garana, eta igual, erantzuna izanen dugu artean. Beste elementu positibo bat sartze aldera, honetan guzian, irudipena daukate, emaitzek marraztu duten, lehen esan duzu, aitortu duzu, metaforak kopiatzen duzula, hori iglesia zekatzen esak. Taula eta taula, golpea eta denak, ez? Ez, eskolatzailea bai, baina hau Bueno, esatera ninduan, hor, emaitzek zirriborratu duten mapa, ez dakaren parlamento, alaber, udaletan, nahiko horrekatua dela, eta horrek ere bere interesa baduela egonkortasun bat bermatzea dela, ezta? Lehen indarra da beroa bai, baina alde txikiarekin, bai EH Bildurekiko eta baita Podemosekiko ere, udaletan aldiz, botere asko pilatu du EH Bildu, hiriburua baita, beste, eta lehen 10 udalen artean, populazioari doakionez, den 10 udalen artean 6 dauzka EH Bildu. Hor badira, horreko batzuk interesgarriak, nolaiteko konfortasuna ematen adiotena aldaketari, uste makalde. Udaletan, EH Bilduren eta EH Bildu dagokionez batez ere ezker abertzalearen indar nagusietakoa bere oinarriak dira eta horre udalean lanen dute eta botoi dagokionez esan beharrago parlamentukoetan baino boto gehiago lortu dituztela udala hauteskundeetan, nahiz eta udala hauteskundeetan herri txikietan batez ere ez dituzte zerrendari aurkeztu. Hori hasteko bada punteat esanguratsua eta erabat erlazionatuta dago gero bairen emaitzekin ere. Uxue Barkosen efektua, argi dago gero baik lortu duen bigarren indar horretan Uxue Barkosen figurak garrantzi handia dut duela, Denek hasieran hitzaldi eman duenean inozotasunaz mintzatu naiz, baina ezin gara inozoak izan eta pentsatu alderdiek azken finean beraien irakurketak egiten dituzte eta ziurrenik hasi dira jala begiratzen, hemen urteko arru, bakoitzan nun eta nola kokatuko den eta zer daia izango duten elkarren artean. Eta hor, nik uste dut batzutan kanpotik herritarrok ez dugula normalen, azkenean hori ere normala da. Azken finean bakoitzak bere lehia du. Hemen arriskutsuena da, hemendik 3 urte barro aber zer gertatzen den, inork ezakago zer gertatuko dena ingiltza, baina lehia hori eman bodenean espazioa leukibako du bakoitzak lehia hori izateko, baina era berean gauzak egitean utzi gabe, elkarriatza sartu gabe, Nafarroai gertatu zen adibide txar horiek eman gabe, eta berriro horreka zail hori kanpotik erraz esaten da, baina azken 5 minutuotan 2 pertsonak alderri dutenez irudipena daukatu egokia dela oso esaldia amaitutzat emateko eta etorri zareten hon galderei bidea emateko, beraz zerbait ere galdetu nahi baduzue, horrein duzue aukera. Bere bidea aztertuz, azkeneko ziurrenik Nafarroa bai diputatu izateko hautagai bere izena atera zenean inork ez zuen inoiz imaginatuko lider bat delako ona atera denez, eta hori ezin daukatu. Baina, klaro, Uxue Barkosen ez dago gobernu bat zuzentzen, hori hasteko. Egia den ordua, berari egitxeko, eta nik uste dut, ez dakit bezain, ez naiz konparazioetan sartuko, baina berak batetik zaldia kontrolatu nahiko duela ezkerra egira agian gehiagia joan ez dadin, eta
epel asko dela bintzat, ezakit gero, abertzaletasuna egonez, 4 urtetan gero ikusi beharko dugu balantzea, baina hasierako argi eduki behar dugu nik uste, eta ziurrenik ala izan behar du. Ezin da den hasieratik aldatu, aurrean daudenak ere jabetu behar garen nolakoa Nafarroko gizartea, aurrek ez du esan nahi aldatzea, gauzak aldatzeari utzi behar zaionik, etengabe, pixkanaka, joan gauzak egiten, eta epel. Bi gogoeta egin ditut eta gero zure galderari entzuten diot. Bat, nabarmenduko nuke Uxue Barkosen pertsonaia politikoaren garrantzia eta nola egin duten edabideek ez dute horren besteko garrantzirik diario noticiasetik eraikitako zen bere materia baliorik edu gabe Uxue Barkosi diario noticiasek eraikitako pertsonaia politikoa izan da, partikularturikoa eta iritsi den lekura iritsi da, eta zein da leku hori hautagarik hobekin baloratua zen, zagarrik hemen, itzela dauka estatuan ere, eta lortu du lehen Patxi Urrutiaren kontura esaten genuen hori, eta da, irabazlearen sena, barreiatzea gizartearen aitzinak, eta lidergoaren irudi hori finkatzea. Ezkera hartzaletik urrasko eman zaio, gero bai egin duen kanpaina pertsonalista horrengatik, eta ezkerreko ikuspegi batetik guzti zentzuzkoa dugu hori, ez da. Ezkerraren balioa beste batzuk dira, ez pertsonak, ez lidergoak, talderana eta bestela ez dut sakotuko horretan, eta alde horretatik arrazoi osoa dut ezkerra bertzaletik, baina... Apuntetxoa, gero baiko batek, berak ere onartu dit, ez zitzea da kanpaina pertsonalistia iruditzen zitzea olako, baina emaitza zein da, kanpaina itzela izan dela, batin eta kanpainaren helburua botoak lortzea bada. Eta aukidu beste kontu bat, honek kinka zail batean, ataka estu batean, gero bai, bazuen abertzaleen aldetik EH Bilduren presioa eta apurraren ogotik edotaren kintza armatuen baztertzea horren doi gero eta denbora gehiago pasata gero, eta bazuen Podemosen kontua ezkerretik ez da, ataka zein xamarrean zegoen, lidergoaren aldeko apustu egin zuen eta zentraltasunaren aldekoa, eta hori Nafarroan sekulakoa. Esan dute, zentro eskuina ez uztea, konstituzionalisten esku, nola ez gero, erregimenaren esku, zuzenagoa dela hori, oso garrantzitsua da, bakarrik ezkerretik begin bosua lortzea Nafarroan oso zaila baita soziologikoki. Eta hori oso garrantzitsua izan da, eta nik uste dut bila oso oso aintzat hartzekoak direla. Subiratu nortasunaren ikuspegitik epelagoa izanen den Urkullu baino, zalantza izpirik gabe. Esan dut, kanpaina oso argi esan dute indar guziek, une honetan Nafarroan, lehentasuna, ez dela inondik inora lurraldetasuna, subiranotasuna, eta hori guzi hori lehenetxi behar dela, erreskate soziala, eta gobernu oinarrituko dela beste kontu batzuetan, eta nik alde horretatik ez dut zalantzarik aurrera pausoak emanen direla, alor simbolikoa, konparazioa ikurren legean, edo hizkuntz politikan, ez da simbolikoa bakarrik horrek bestelako zeran ditu, zalantza izpiri gabe, baina horrelakoak eginen dira, baina harago nik enuke besterik esperoko, aldez aurretik iragarri dutelako zer egiten duten, ez bakarrik ere bai, EH Bildutik ere esan izan da, kanpaina, nahizek oso argi esan du, ez dela unina horrelakoetarako, lehentasuna ez dela hori, eta hori ez dela arazo izanen elkarren artean adostasun batera iriste. Zoritzarrez, politikoki, Nafarrok, Gipuzkoara, bagatoz, hirugarren mundutik. Orduan, ezin dugu konparatu Uxue Barkos ez Urkullurekin, ez dakit, konparatu beharko dugu, zoritzarrez, eta ez dago besterik, Barcinarekin, daukagunarekin, esan nahi dute, igual, modu txeler batean, ari nahi ezketan, baina ezke hori da egia. Eta orduan, ikusi dauka, dudanakiko konparaketa egin beharko ditugu, ez? Eta subiranotasuna den dagokienez, lakastarekin bat nator, erabat. Tema oso ongi azaldu dugunez, eta galderarik ez. Bai, badago bat. Osasunarekin ez hartu. Delikatu egia edo. Oso pasaizonak ditu liburuan, azaltzeko nola zikiratu duten osasunaren historia ere. Bai, baina azken hitzaldi batean, enkargatu diot Jose Rasenarri, osasunen buruzko liburu bat idazteko, eta ez du egin, eta ez da hasi, gainera. Osasuna da Nafarro zion ikurra, eta erabili dute, eliteek erabili dute euren mesederako, eta ikusi dugu zer egin duten foru ogasunarekin
osasun artifizial hori eraikitzeko eta gizarte kohesionatu bat lortzeko aldera. Ikur hori, futbol, zirkoa eta hogia hori da futbola. Nafarroan ere, beste lekuetan bezala, hemen ere, Bizkaian ere, Bizkaian edo. Eta horretarako ere dute. Eta gero, pasadizo horri buruz, osasuna da Nafarroan euskaraz duen, izen euskaraz duen erakunderik handiena. Ez dakit iraungo duena da ez. Baina momentuz bai, bada, ez? Orduan, tira. Kohesio soziala lortzen du, osasunak eta gaina euskaraz, dira. Pasadizoa, nola asmatu duten osasuna izena, futbol talde bati emateko. Hori zen idei bat eta bururatu zitzaion Eladio Silbeti Azparreni, osasunako lehendakari ordea izan zela uste dut. 1920 urtean, eta gero, Gerra Zibila hasi laster, fusilatu egin zuten Eladio Silbeti, Akzio Nazionalista Bazkaren arduraduna izateagatik, Nafarroan, ez? Etxaurin, orain dela gutxi, eraiki zuten monolito bat, bere omenaldian eta baita ere berarekin batera fusilatu zutenen omenez, ez? Eta inor gutxi daki hori Nafarroan, eta orain ez taldeak, ez klubak, eta ez inor ez du Eladio Silbetiren aldeko ez da aipamen bat edo benaldi txiki bat eta bere familia edo bere inordekoak bizi dira gainera Nafarroan. Eta orain dela gutxi, ez dut diturarik, baina egin nuen gozat eta bazen periodiko baten komentariotan sartu, begiratzeko, eta bazegoen bat osasunaren peinako batek esan zuen, ari garela prestatzen Eladio Silbetiren aldeko omenaldia. Eta horren zain nago, haber nondik ateratzen den, baina ja sasoia edo denboraldia bukatu zaigu hori gabe. Beste gozaren ditun, Mendilibar, apunte batzuk dituko. Mendilibar hartu zutenean, anekdota da hau, euskaraz hasi zen, gogatzen duzu, garitan egin zuena guntzen, Almerian. Mendilibar hartu zutenean, Asier Legardaraino Euskal Irratiko eta Herriako orduko koloratzaileak euskaraz galdera egiten hasi zitzaionean Patxizkok moztu zion modu txarrean, ez? Hori apuntetxo bat, eta gero osasuna ez asko esan daiteke. Elxe orain dago jatxi edo ez jatxi, Espainiako ogasunarekin 8 milioi euro dituelako. Osasunak 53 milioi euroko zorra zuen ogasunarekin. Hor dago, autogobernua zertan bihurtzen da. Hori da kontuetako bat, ez? Autogobernua azkenean da besteak beste futbol talde bati laguntzeko. Osasunan herri osan balego, bigarren mailan. Herri osan balego zioten markatuko zorra, eta esateko horrelako. Eta lotutago zorra handi hori hipotesia besteak ez da, baina Nafarroko kutsak altu zen, zorra hori onditu da batez ere, azkeneko 2 urtetan zerga atzerapenen bitartez, ordenketaren atzerapenen bitartez, espedientia ikusita eta bar, 2011-tik aurrera, 2011-2012-tik aurrera. Zorra hori batez ere onditu da, 53.000 euro arteko zorra hori azkeneko 2 urtetan ditu da, eta erlazionatuta dago uste dut ganen galerarekin. Eta nik beste paralelismo bat ezarriko nuke honetan guzian eta azkenean osasuna galbidera eraman du UPN-ren agintzeko ereduak edo modeloak, erran nahi baita. Alakoa den, arestien aipatu dugu estatu arrazoia. Estatu arrazoiaren kontura, gainfinantzazio ikaragarria lortu zuen UPN-ek azpiegitura erraldoiak egiteko. Eta sinistu zuten, hori etzela dopin ekonomikoaren kontura, baizik eta haien gaitasun dirarizkoen ondorioa. Eta mozkortu ziren dopin ekonomiko horrekin, eta mozkorraldi horretan, pentsatu duten, batetik Washington konkistatzen altzutela finantzieroki, Nafarroko kutxaren bitartez, eta bestetik Championsa, Txapeldunen Liga irabazten altzutela Iruña bezalako, hiri txiki bateko, Osasuna bezalako talde batekin. Eta zer egin zuten, Izkoiarri presidentetzan, penetik hartu zegoen presidente bat, eta orduantxe,
lekukotasunen arabera, aukera eman zergak ez ordaintzeko, ze mozkorraldi horretan, uste zuten ezinak zirela, esan dute impunitate erabatekoan, zigorgabekeria erabatekoan bizi ziren, eta mozkorraldi horretan dena zen zilegi, eta ez ordaindu zergak, eta fitxatuko dugu Xabier Agirre, puntako entrenatzailea, eta Xabier Agirreren eskutik, Javier Agirreren eskutik, etorriko dira, Milosevic bezalako jokalaria, eta zuen Milosevic batek osasunan, ni osasunan zalean naiz, eta oso pozioan nintzen Madrilera, Kopako finala ikustera, edo Sevillan izan ginen, profesionalki, zale bezala, ez eta kontarizunak egiteko, oso pozioan ginen, UEFA-ko final erdia ikustera Sánchez Tijuana, osasuna jokatzen ari zen, zergatik jokatzen ari zen, mozkorraldi horretan uste zutelako hori ere lortzen zutela, eta adierazpenetan, garaietako adierazpenak hartzen badituzu, ez da eta Álvaro Mirandarena, esan zenak hori esaten zuten, Nafarroa oasi bat zela Espainiako basamortu ekonomikoan, eta Nafarroa lehena zela guzietan, eta ez zen bakarrik sinestarazi nahi zutela, ez eta azkenean mozkorraldi horretan sinestu zutela. Eta horrek eman zuen nire irudikoz galdera, bai osasuna, baita Nafarroko kutsa ere, azkenean kudeak eta oso antzekoa baita. Beti esan izan du, Nafarroko kontxilaria bezain arroputzik ez dudala ditut askotan ikusi, eta gero dago uste dut Sevilla Betisetik izan, ez, Kopako finalean etarian dago argazki mundial bat, eta uste berrian nio izan edizioan ninduela, eta enkajatzen du, perfecto. Da, izko, Kopak finalean atariak, Nafarroko osasunaren kamisetarekin, kamiseta horretan jartzen du kan, eta dago jokalari bat, orduan eske trinomio horrek laburretzen du ondo dopin hori ez. Garaiaietako palkoetako argazkiak hartzen badituzu, garaiaietako kiroletako horiak hartzen badituzu, ikusten baduzu osasuna Sadarreko palkoan hor zebilen, eta San Antonio Eskubaloi taldeko palkoan hor zebilen, eta nortzuk kudeatu zuten, ikusten duzu nolaiteko midas eskatologiko bihurtu zirela, izan ere ukitzen zuten oro kakazak bihurtzen zuten. Orduan sartu ziren horietan buru belarri, ordura arte San Antonio independenteagoa izan zen, eta bestelako zuzendaritza aurki zuen, ordura arte osasunan izkoren aurreko presidentea Miranda izan zen, eta iragan abertzale bat behintzat bat zuen, eta sentiberatasun bat ez da, euskararekiko konparaziora hasi zen agurra jartzen paginen hasieran euskaraz. Bomba da sartu ziren buru belarri biotan, eta biokordura bat zituzten. Desastre hain handia izan da, ze manomanista ere galdu dugu dute. Kontzeptu da, herentzia bat zibil. Jasotako herentzia. Beste galderari? Mila esker.